Kaixo lagunok, bonberenea naiz. Ni neu, hizketan ari dena. Bai badakit, arraroa dela etxe bat zuei mintzatzea, ta ni ere oso lotxatia naiz. Baino piromanoek ala eskatu didate, nire 15. urtebetetzea gerturatzen ari dela eta. Zuentzako, pertsonentzako, 15 urte hasiera besterik ez dira, bizitzen hasteko momentua. Gaztetxe batentzat berriz, denbora asko da 15 urte. Ia bizitza oso bat. Badirudi beraz, balantzeantzeko bat egiteko momentu egokia dela 2012. Urtearen amaiera. Egia esan, ez da bat ere erresa, urteotan zenbat ekintza burutu diren gogoratzea. 1000 kontzertutik gora, mota guztietako txapelketak, skate, futbola, musa, 100 grabaketa baino gehiago, ikastaroak, antzerkiak, azokak, grafitiak, zinea. Eta honen guztiaren inguruan jende mordo bat. Hemendik pasa dena, etorri dena, joan dena, oraindik dirauena, piromano pilo bat, momentu onak bizitzen, momentu ez hain onak sufritzen, orokorrean hala ere, egindako lanarekin pozik eta aurrera begira, datorrenari heltzeko prest. Hala ere, ez naiz ni gaurko protagonista, zuzenean ez behintzat. Ez dakit konturatu zareten, baino gaur ez gara nire urtebetetzea bakarrik ospatzen ari. Nik badut alaba bat, ezagutuko duzue seguru asko. Bonberenea ekintzak da bere izena eta duela gutxi bete ditu 10 urte. Gaztetxoa irudituko zaizue, baino dagoeneko hainbat eta hainbat bizipen izateko beta izan du ez pentsa. Orain arte, bere izenean 42 erreferentzia baino gehiago kaleratzeko hastia izan du. Kolore eta mota guztietakoak. Diskoak, liburuak, DVD-ak. Baino ezin esan mugitu ez denik. Piromano ero hauek eraman dute bai, hainbat tokitara. Urtero adibidez, Durangora joaten dira. Esaten dutenez, azoka batera edo. Oraingoan ere, ez zaizkigu ba etorri beste argitalpen batekin. Eta ez nolanahikoa gainera. Bonberenea ekintzak 2002-2012 doinuen hamarkada liburua, 2 CD eta 2 DVD-rekin, orain arte egindako guztia errepasatuz. Estudioko grabaketak, zuzenekoak, bideoklipak, sorpresak ere bai, ziur. Zuei ez dakit, baino niri sartu zait ikusteko gogoa. Espero dut zuen gustokoa izatea.